Kaixo lagunak hemen gaituzu, Marta? Eta Itzila enana naranjakideak gara eta gaurkoan gorputz antzerkia egingo dugu. Hasteko ongi da. Gaur erabiliko duguna da gure gorputza eta gero puxika eta bi eskularru zuriak. Baina hori geroxeago ikusiko dugu. Hasteko prest? Bai. Lehenengo berotuko dugu gorputza. Horrela, Marta egiten ari den moduan aktibatzeko gure gorputza. Bat besteari egingo dio aktibazio hau. Hau gozoa izan behar da, bale? Gusto eman behar du. Fua! Fua! Eta fua! Gorputz osotik egingo dugu, bai? Leku guztietatik, ipurditik, oinetatik, hankietatik, besoetatik eta burutik bai. Eta aurpegia be. Azkenean, golpe magiko hauek. Eta hasteko prest utziko gaitu. Listo! Oin ibiliko gara gauden lekutik. Normal ibiltzen hasiko gara. Guretzat zer da normal? Egunean zehar ibiltzen garen moduan. Pentsatu nola ibiltzen garen. Batzutan gorputza aurrera eramaten dugu edo atzera. Eta saiatu behar duguna da horrela, tente eramaten eta gorputz osoa alineatuta eramaten. Behin gorputza alineatuta edukita, az gaitezke azkarrak mugitzen. Saiatuko gara alik eta azkarren mugitzen, bale? Eta behin azkar ibilita, astiro, kontrakoa. Astiro, ibiliko gara. Ongi da. Eta behin astiro eta azkar ibilita, prest gaude, hasteko gure gorputzarekin. Ongi da, zer gertatuko litzateke gure gorputza pisu handia eramango balu. Adibidez, Martari gertatzen zaion modua. Badirudi nekatuta dagoela, ez da? Batzutan nekatuta gaudenean, badirudi pisu handia daramagula gure gorputzan. Eta kontrakoa gertatzen bazaigu, zer gertatuko lirateke? Adibidez, gorantza egiten badu gure gorputza, ez deko pisurik, ez du pisatzen. Eta badirudi egan egin dezakegula, ez da? Badirudi pozik gaudela, gertatzen zaigunean. Olako emozioetara eramaten gaitu sentsazio hau, ongi da. Eta behin hau bizita, jarraitu dezakegu jolas batekin, ez da? Bai, mesedez. Ni jolastu nahi dut pusikarekin. Bale? Bale, pustu behar dugu gure pusika. Eta gaur pusteko nik tekot palanka magiko bat. Lehenengo palanka hori erabiltzeko eskularru zuriak jarriko ditugu. Bai. Ongi da. Zertarako eskularruak? Gure eskuak hobeto ikusi dezazuen beto. Ongi da. Ni prest nago. Ni bai. Dekogu pusika, dekogu gure palanka magikoa. Eta nahikoa da, Marta. Iopa, listo. Orain, itxi pusika eta hasiko gara pusika magikoarekin jolasten. Lehenengo jolasa da gure gorputzen artean jarri pusika eta ekilibrioa mantendu. Ezin da erori pusika, oso erraza da. Konektatu. Konektatuta egon behar. Bai? Begietara begira eta hasi. Hori da. Nik uste nahiko konektatuta gaudena. Bai. Eta zer gertatuko litzateke gure pusika bebai pisua hartuko balu. A ber, probatu dezagun. Opa. Bai, eta ez gertatzen, Bai. Ostras. Bueno. Lagundu nahi duzu? Zustu dut ez etxe. Bai? Bai, Marta. Bai, ez da? Ez.
bat, bi eta... Ezkerrak, ostras, badoa. Bueno, nola dagoen gure puzik? Ez dut ezerekin. Erotuta dago, musika hau erotuta dago. Bai, a ver. Bueno. Agur. Joan zaigu eta orain? Eskuekin? Eskuekin? Bai, eskuekin. Ongi da, eskuekin egingo dugu. Lehenengoz teknika ikasiko dugu, teknika erraz bat. Edukitzeko indarra gure eskuetan eta edozen gauza lortzeko. Bakarrik irudikatu eta jolastu. Ongi da, eskua biguina. Xup, eta bapatean, xup, gogorra, bai? Berriro. Biguina, gogorra. Beste eskuarekin biguina, gogorra. Eta horrekin ja, hartu dezakegu, edozen gauza ikusten duzuenez, hemen dekogu kutsa bat edo pareta ukitu dezakegu teknika erraz honekin. Pilota nahi dut, mesedez. Bai. Ha! Hemen dekogu pilota. Ha! Ui. Handitzen ari da pilota hori, Marta. Marta, kriston pilota. Zikitzen ari da. Baina. Zer gertatu da? Euria zira? Kriston tormenta! Eta tormentatik itsasora joan gara. Eta itsasoan zehar arrain bat. Kaixo arraintxo. Gure arraina jaten ari da. Eta badoa. Eta hori zer da? Marmoka. Gure eskua marmoka batean bihurtu da. Bakarrik mugimenduarekin. Joan zaigu marmoka. Baina landare bat hazten ari da. Zer landare bonita. Eta landare horretatik zimeleta bat. Eta zimeletatik joan zaigu tximeleta. Zer da hori? Ai ama! Arma bat! Eta sorpresa eta gero, eguzkia berriro irteten da. Eta ala bazan, ala ez bazan, zardadilla kalabazan! Hurrengor arte! Agur!